Zazpiate dunte basura norkera ikizuen, liburuetan errege izenik baizik ez da geri. Este ejecutivo, el propio Lehendakari, han señalado una y otra vez su apuesta decidida por un desarrollo humano con más equilibrio social. Un desarrollo humano en el que el estado del bienestar es su prioridad, clara e irrenunciable. La educación forma parte de esas prioridades. Lo ha sido durante la legislatura pasada y en esta 11ª legislatura seguirá jugando un papel relevante en las políticas del gobierno vasco. Gizarte aurreratu izango badugu, hezkuntza sistema aurreratu batean oinarritu behar dugu. Aurrerabidearen eta ongizatearen funtsezko faktore bat da hezkuntza. Eusko Jaurlaritzak dio ongizate gizartea eta hezkuntza bere lehentasunen artean daudela. Murrizketatik babestu dituela. Hezkuntza inbertsio publikoan ordea Europaren azken muturrean gaude. 2017ko aurrekontuetan, 2009an baina 162 milioi euro gutxiago inbertitzea aurrekosi dituzte EAJ, PSE eta PPek babesturiko aurrekontuek. Aldiz, zorraren ordainketa edo abiadura handiko trenera geroz eta diru gehiago bideratzen dute. 2009tik 52.600 ikasle gehiago daude gure hezkuntza sisteman, 27.100 hezkuntza publikoan, baina 1.200 gela gutxiago, 900 gela gutxiago hezkuntza publikoan. Ondorioz, gelako 900 ikasle gehiago ditugu eta 2.000 lanpostu murriztu ditu hezkuntza sailak hezkuntza publikoan. Behin-behinekotasun maila onartezinak ditugu. 10 langiletik 4 behin-behinekoa da. Soldatak murriztu eta eroste ahalmena 15% jaitsi digute. 15.000 edo 35.000 eurotik gorako eroste ahalmen galerak izan ditugu 2009tik. Ordezkapenak ez dira egiten edo aste betera egiten dira. Gaixotzea zigortzen da. Erretiroa oztopatu eta zailtzen da. Espainiar estatuak gure hezkuntza sistemaren gaineko erabateko kontrola ezartzeko erreformak ezarri dizkigute. Ideologia atzerakoia bereganatzen duena. Hezkuntza sistema merkatu kapitalistaren eta enpresen interes eta beharretara moldatzea helburu duten erreformak ezarri dizkigute, Lomce eta Heziberri. Eusko Jaurlaritzak Lomceri aurre egiten dionaren itxura emana izan arren, bere egin du Lomce Heziberriren bidez. Espainiarekiko erabateko menpekotasuna agerian utzi du Jaurlaritzak. Nahiago izan du gure hezkuntza sistema sakrifikatu Espainiar estatuarekin konfrontatzea baino. Euskalduntzea erabat mugatu eta atzera pauso nabariak emateko bidea irekia dago, hirueleko markoaren kontroli gabeko zabaltzearen bidez. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eraso honi guztiari aurregin eta egoerari buelta emateko indartsu mobilizatzen jarraitzeko beharra dugu. Gure lan baldintzak hobetu eta Euskal Herriko Karta Sozialean jasotzen den hezkuntza publikoaren norabidean pausoa ematea ezinbestekoa dugu. Hezkuntza inbertsio publiko handitu eta Europako batazbestekoarekin parekatzea eskatzen dugu. Plantilla gutxienez 2000 langiletan handitzea. 140ko behin-behinekotasuna 106ra murriztea, 6.000tik gora lanpostu egonkortuz.
Gelako ikasle kopurua 110 murriztea. Kenduriko eroste ahalmena berreskuratzea. Ordezkapenak lehen egunetik egitea. Bajak ez zigortzea eta bere osotasunean ordaintzea lehen egunetik. Erretiroa erraztu eta laguntzeko neurriak berreskuratzea. Gure hezkuntza sistema txikitzen, erabat mugatzen eta desarautzen duten lomce eta Heziberri gure ikastetxeetatik ateratzea eskatzen dugu. Bide horretan, lomce eta Heziberrik ezarririko azterketei aurre egitea ezinbestekoa dugu. Hezkuntzaren merkantilizazioa alde batera utzi eta egungo desoreka gaindituz, hezkuntza garapen pertsonal eta sozial integralerako tresna izatea eskatzen dugu. Aniztasuna eta hezkidetza oinarri, hezkuntzak berdintasuna, justizia soziala, integrazio eta gizarte kohesioa indartzea nahi dugu. Horretara bideratuko duten erabaki politiko eta baliabideak bermatuz. Euskararen ezagutza nahikoa bermatzen ez duten politika eta hezkuntza eredua gainditzea eskatzen dugu. Tokian tokiko errealitatera egokituz, ikasle euskaldun eleaniztunak sortuko dituen euskarazko murgiltze eredua garatuz. Martxoaren 22an milaka langile, ikasle eta familia irten ginen kalera hau guztia aldarrikatzeko. Jaurlaritzak ordea ez du aldarrikapen hauen inguruko benetako negoziazioari heltzeko asmorik agertu. Horregatik, datorren maiatzaren 16an eta 23an berriro ere greba eta mobilizaziora dei egiten dizugu. Eta maiatzaren 20an, larunbatean, Gasteiz, Donosti eta Bilbon eguerdiko 12etan burutuko ditugun manifestazioetan parte hartzera. Batu zaitez, lan baldintzak hobetu, hezkuntza eraiki. Bizi, bizi bat. Bizi bat eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak, eskuetan bihotza